Mario, Maider eta Mirenenak. Hirurak letra berdinekin hasten diren pertsonaienak. Lehenengoa, Gerra Zibila bukatuta, etxera itzultzen da trenez, konzentrazio esparru batean egon eta gero, eta emaztea zai dauka estazioan, Tolosako geltokian. Eta bere zustea da, etxera bueltatu behar denean esaten dionean oinez egin behar dutela buelta. Eta ez du ulertzen zergatik, eta arrazoia esaldi batean laburtzen da, eta da inork ez daki itzuli zarenik. Eta lotxa eta beldurra nahasten dira historia honetan. Eta orduan Mario etxera bueltatzen denean, kontratuko da ezingo duela etxetik atera, gauzak aldatu diralako bera kanpoan egon den bitartean. Honekin lotu nahiko nuke liburuan aipu bat dago, portugesez idatzi zuena Joseba Sarrion Handiak, Propostas para o definición de exilio izena du poema horrek, eta ez dut esango portugesez ez dakidalako, baina gutxi gora bera deserria armairu batean gordetzea da norbaitek irekiko duenaren beldurrez edo inork sekula irekiko ez duenaren beldurrez. Eta Marioren historia horixe da gutxi gora bera. Bigarrena Mirenen historia da, 1989ko urtezarren inguruan dago girotuta. Mirenek arazoak izan ditu drogarekin eta itxuraz buelta eman dio. Baina ez da halakorik gertatzen, gose da, Mario gosedan bezala, eta etxetik atera behar du, baina beldur da, Mariok beldur bera daukan bezala. Eta azkena Maideren historia da, Maideren historia gaur egun dago kokatua, bera 30 urte gutxiko bakumea da, eta dena izan du bizitzan, eta bizitza iruditzen zaio dena izatea edo dena uki behar dela horretarako. Eta Maiderrek egiten duena da bere bizitzan marra bat marraztu. Marra hori gezurra da. Eta norberak bere buruari gezurra esaten dionean, edo bestei esaten dionean gauza oso desberdina da. Eta marra horretan atzera eta aurrera ibiltzen da Maider. Batzutan bere egiaren jabe da eta badaki konstiente da gezurra esaten duela, baina beste batzutan beldurra ematen dio bere buruak gezur hori sinestu egin duelako. Hiru historia dira, hiruretan elementu asko partekatzen dira, bat eta ondina orubea da, etxe baten orubea, eta hortik aurrera beste gauza asko partekatzen dituzte batentzat oso garrantzitsuak eta ezinbesteko izango dianak, eta beste bientzat dagian utxalak edo zertarako baliok ez dutenak eta alderantziz. Beste pertsonai batentzat zerbait txikia oso handi izango da, eta besteentzat aldiz uskeri bat.